Hainbat aste igaro dira alarma egoera ezarri zenetik, une honetan immunitateari buruz aspektu gehiago ikasi eta aztertzea dagokio zientzian diharduen komunitateari. Bereziki koronavirusari aurre egiteko txertoa aurkitzeko bilakaerari dagokionean. Hortaz aritu da Gorka Uribe Euskal Herriko Unibertsitateko farmazia irakaslea. Esan duenez, kutsatuen olatu berririk izango den eta egotekotan noiz gertatuko den dira momentuko galderak. Horretan testak bere biziko garrantzia hartzen dute eta noski txertoaren inguruko ezbaia ere hor dago. Hori beren hitzetan hipotesiak kontrastatze aldera berri onak espero dira. Nik egin diren osasun esfortzuak, osasun talde eta profesional guztiena, eta zientzia mundukoa niretzako bikaina da. Egin duten lana, ez dago besterik esan behar, gaixotasun berri bat izan da, tratamendurik gabe, saiatu egin diren entzegu, azterketa, froga guztiak, ezinbestekoak izan dira. Eta mundu osoan egiten den esfortzu zientifikoa, medikamenduak astartzeko, entsegu klinikoak egiteko eta txerto berriak garatzeko, gogoratu egin behar dugu, 115 txerto kandidato ditugula gaur egun, eta horietatik 10 bat ja entsegu klinikotan daudela. Beraz, nik uste dut azterketa guztiak, egin den esfortzu guztia bikaina izan da. Eta testen kasuan baita ere, hasiera batean sortutakoak segurazki ez ziren hain zehatzak, hasi ginen PCR-a erabiliz eta gero poliki-poliki test azkarrak sartu egin ziren, antigenikoak ez dira hain egokiak izan, baina bai serologikoak, naiz eta guztiok dakigu ematen dituzten emaitzak ez dute 100% zehaztasuna, ezta? Baina denbora aurrera joaten den bezala, test berriak kaleratzen ari dira eta gero eta sofistikatuagoak dira. Beraz, hemendik aurrera espero dezakeguna ikuspuntu teknologiko eta zientifiko batetik berri onak izango dira. Berri onak dira informazioa izango dugula. Eta informazio hori batzutan hipotesi batzuk kontrastatu ingo ditu eta beste batzutan ikusi ingo da ezetz bat dugula. Esate baterako, klorokina, hidroxiklorokina eta horrelako medikamenduak askotan hitz egin ditugun medikamendu horiei buruzko entzegu klinikoak jaba ditugu eta dirudite edo badirudi eraginkortasuna ez dutela. Baina orain dela aste batzuk reinfektatuen idei bat zegoen, agian reinfekzioak egoteko arriskua zegoela, badirudi oraingoz, hori ez dela horrela, eta behin birusa pasatu ondoren, behintzat epe honetan, etzarela berriro reinfektatzen. Orduan, nik ikuspuntu horretatik, positiboa naiz, bakarrik gertatzen dena da, gauzak oraindik ez dakizkigula, puzlea oso konplexua da, eta denbora gehiago noski behar dela, zati eta pieza guzti horiek betetzeko. Pandemia egoera honetan zientziaren ahalegina izugarria izaten ari da. Zentzu horretan deigarria da zientziaren kontrako norabidean egiten diren diskurtso batzuk entzutea. COVID-19 aurre egiteko medikamendu batzuen frogak egin dira eta ez dira eraginkorrak suertatu. Kontua da besteak beste Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek horrelakoen alde egin duela publikoki. Horibek horrelako diskurtsoek zientziari egiten dioten kalte ez aritu da eta gauzak ondo kontatzeko beharra azpimarratu du. Klorokina edo hidroxiklorokina medikamenduak prebentzioeran erabiltzea ez da gauza raro bat, jadanik erabiltzen da beste gaixotasun batzuen aurrean. Orduan, egon daiteke hipotesi hori, nik hau hartuko dut prebentzio bezala. Bakarrik gertatzen dena da, gaur egun behintzat tratamendu bezala dakigula ez duela lan egiten, Eta orduan, mezuak batez ere politikan lan egiten dutenak eta profesionalak direnak eta batez ere telebistan egunero egoten direnak eta izugarrizko inpaktua dutenek gizartean, arreta hundiz egin behar dira mezu guzti horiek. Horrek ez du esan nahi, noski orain dela 2 hilabete, norbaitek zientzia arloan sartzen den edo egoten den pertsona batek pentsatzeagian medikamendu hau baliogarria da eta gaur egun jakitea ezetz,